Arratsaldeon ikusle, zer moduz ongi etorri, bertan berria albistegira gaur abenduak 29 ditu, urte honetako azken albistegia dugu, asteragoaz egunak utzizkigun albisteekin. Uxue Barkos pozik agertu da sinatutako akordioak egonkortasun ekonomiko ematen diolako Nafarroari. Presidentearen hitzetan estatuarekin egindako itun berria justua eta beharrezkoa da. Zonifikazioarekin amaitzeko 2018rako euskararen lege berri bat nahi du EH Bilduk. Nafarroako parlamentuan egungo legea aldatu eta zonifikazioarekin amaitzeko batzordea sortzea proposatu du Bakartxo Ruizek. Espedientea zabaldu diote Jose Diego Illanesi 2008ko Sanfermietan Nagore Lafatx irundarra hil zuen gizonezkoari. Madrilgo klinika pribatu batean ari da lanean. 2017an 28 lagun hil dira Nafarroan trafiko istripuetan, iaz baino 2 gehiago. Iruñako udala sormen artistikoko 7 proiektu saritu ditu hirian sormen jarduna sustatze aldera. Euskararen erabilera sustatzeko helburuz Euskal Herria zeharkatuko duen gazte espedizioa aurkeztu dute. Beltza Weekend jaialdiaren 2. edizioaren data kaleratu dituzte, 2018ko urriaren 4, 5 eta 6 egingo da. Eta egunari begira jarri aurretik atzoko albistegietan erranken nuen Joseba Asiron Iruñoko alkateak aginte makila Enrique Maiari pasatuko ziola egoerak gainditu ziolako. Atzo abenduak 28 inuzente eguna albiste hau ere inuzantada bat izan zen. Eta orain bai, egunari begira jarriko gara, Uxue Barkos pozik agertu da sinatutako akordioak egonkortasun ekonomikoa ematen baitio Nafarroari. Presidentearen hitzetan estatuarekin egindako itun berria justua eta beharrezkoa da. Uxue Barkos oso pozik agertu da ostegun honetan Ogasun Ministerioak eta Nafarroako gobernuak ekarpen ekonomikoaren harira akordioa sinatu dutelako eta horrek egonkortasun ekonomikoa ematen diolako lurraldeari. Nafarroako gobernuko presidentearen hitzetan Nafarren interes orokorra defendatzeaz gain, estatuko gainerako lurraldekiko elkartasuna bermatzen du sinatu berri den akordioak. Uxue Barkosek Mikel Aranburu, Ogasun eta Finantza Politika Kontseilarekin batera emandako prentsaurrekoan azaldu duenez, azken hilabeteotako iragarpen apokaliptikoak nahiko urrun gelditzen dira Madrilen sinatutako ekonomia hitzarmenaren eguneraketari esker. Ekonomia hitzarmenaren eguneraketa 2015-2019 bosturtekoan izango da indarrean eta Nafarroak estatuari egin beharreko ekarpena urtero 510 milioi euroko izatea adostu dute 2015 urteko ekarpena oinarri hartuta. Bestalde akordioaren arabera 215 milioi euro itzuliko dizkio Madrilen Nafarroari azken 2 urteetan gehiegi ordaindu duelako. Presidentearen hitzetan akordioa beharrezkoa zen eta geren utzi du Nafarroako gobernuak Ogasunarekiko eta Nafarren kontu publikoekiko duen erantzunkizuna eta ambizioa. Ogasun saileko taldeak 2 urtez egindako lan handia eskertu du Nafarroako presidenteak. Bestalde negoziazioaren giro ona azpimarratu du Barkosek, ildo horretan ekintza politikoaren garrantzia nabarmendu du. Uxue Barkosek alde batetik bozeramaile parlamentarioen leialtasuna eskertu du eta bestetik zenbaiten jarrera deitoratu du beraiei ez egokien protagonismoa bilatu eta gizarteari helarazi nahi genien komunikazioa arriskuan jarri dutelako. Amaitzeko 2. faseari ekiteko ordua heldu dela esan du Barkosek eta hemendik aurrera hitzarmenaren legea berritzeko agente politikoen erantzunkizun handiagoa espero duela esan du. Eta hitzarmen ekonomikoa sinatu eta gero etorri dira iritziak. EH Bilduk UPNren jarrera kritikatu du. Adolfo Araiz EH Bilduren bozeramailea ere pozik agertu da itunarekin, baina orain inbertsio plan handia bat egin behar dela erantsi du. Erakunde batzuetan dagoen premiari aurre egiteko, inbertsio horiek jada existitzen diren azpiegituretan egin beharko liratekela adierazi du eta horrek ez duela defizit handitzea edo finantziazio berriak bilatzea eskatuko. Horrela bada, estatuak Nafarroari itzuliko dizkion 215 milioi euro horien zati bat inbertsio plan horretara bideratu beharko litzatekela iritzitio. Horrez gain,
UPN-ren gobernuak itun ekonomikoaren arira izan zuen jarrera kritikatu du. UPN-ek bi gauza argitu behar dituela esan du, alde batetik zergatik egin zionuko 2015ko ituna negoziatzeari eta bestetik zer dela eta saiatu den negoziazio honek porrot egin dezan. Bestalde, Espainiako gobernuak Nafarroako parlamentuak onartutako hainbat legeren kontra egin izana salatu du. Bestalde, PSN-ek ere positibotzat jo du akordioa eta erakundekiko leialtasunaren eta itunaren bidetik jotzeko garrantzia azpimarratu du. Sozialisten ustez, diru hori azpiegituretan zein osasun eta gizarte kontuetan inbertitzeko une ona da. EH Bildurekin jarraitu zonifikazioa amaitzeko 2018rako lege berri bat nahi du alderdiak, batzorde bat sortzea proposatu du Bakartxorrizek. 2018 urtea gakoa da, aldaketan sakontzeko urtea. Horrelaxe adierazi du EH Bilduk aurtengo balantzea egin eta aurrera begira jartzeko prentsaurrekoan. Hala, 2017ari baikorso egin dio argilunak izan dituen arren aldaketa aurrera baidoa. Heldu den urtera begira erronka ezarri du. Zonifikazioarekin amaitzeko Euskararen lege berri bat nahi du EH Bilduk eta Nafarroako parlamentuan legea aldatzeko batzordea sortzea proposatu du pertsona guztiek eskubide berberak izan behar baitituzte Bakartxo Ruiz parlamentariaren aburuz. Heldu den urterako 3 lehentasun ezarri ditu EH Bilduk, lehenik eta behin gardentasuna eta demokrazia. Nafarroako kutxa eta ultzamako ikerketa batzorden emaitzak ezagutzeke daudela aipatu dute. Bigarrenik, justizia soziala eta pertsonen eskubideen arloan emakumeen eta gizonen eskubide berdintasunerako legeak gogorarazi dituzte berrieziki eta hirugarrenik lurralde antolaketa, tokiko administrazioaren erreforman sakontzea hain zuzen ere. Aurtengo balantzea positiboa izan da oro har, baina dena dela argilun zenbait ere ikusi dituzte eta zailtasunei dagokionez zerrenda bakarra da EH Bilduren aburuz urteko albisterik txarrena. Eskubideak murriztu egiten dituelako, gainontzekoan polizien legea atzera bota izana eta Espainiak subirautzari egindako erasoak aipatu ditu. Bertze kontu batekin jarraituko dugu aurrera. Espedientea zabaldu diote Jose Diego Illanesi. 2008 urteko San Ferminetan Nagore Lafatx hil zuen gizonezkoari. Madrilgo klinika pribatu batean ari da lanean. Madrilgo medikuen elkargoak Diego Illanes Bizkai psikiatrari espediente zabaltzeko erabakia hartu du. Illanesi 12 urte eta erdiko espetxe zigorra ezarri zioten 2008 uztailaren 7 Nagore Lafatx gaztea hiltzeagatik. Andrea eta Estelelina kolektiboak pozik azaldu dira erabaki horrekin. Madrilgo medikuen elkargoak agiri batean azaldu duenez, Illanes Madrilgo klinika pribatu batean lanean ari zela jakitera eman ondoren sortu den polemika ikusita erabakia hartu dute. Bestalde, lanean aritzeko batera ezintasunak eta elkargoko kide izateko baldintzak berriz aztertzea proposatu dio Madrilgo medikuen elkargoak elkarte medikoari. 2008ko San Ferminetan Nagore Lafatx gaztei irundarra hiltzagatik zigortu zuten Illanes, 12 urte eta erdiko kartzela zigorra ezarri zioten, baina uztailetik 3. graduan dago eta lo egitera bakarrik joan behar du espetxera. Eta 2017 urtean 28 pertsona hil dira trafiko istripuetan, Nafarroan iaz baino 2 pertsona gehiago. 2017an 28 lagunek galdu dute bizia Nafarroan gertatutako trafiko istripuetan, iaz baino 2 gehiagok barne zuzendaritza nagusiaren behin-behineko balantzaren arabera, urte hau amaitzeko egun gutxi gelditzen diren honetan. Heriotza horietatik 18 Nafarroako erripideen katalogoko hiriarteko bideetan gertatu dira eta 10 beste mota batzuetako bideetan. Behin-behineko datu horien argitan aipatzekoa da 2017an erregistratu direla biktima gutxien errepideen foru sarean erregistro existitzen denetik. Beraz, joerak bere horretan jarraitzen du Nafarroako gobernuaren jabetzako errepideetan. Hona hemen balantzorren beste bidatu aipagarri, batetik 12,88 murriztu da zauritu larrien kopurua 2016 urtearekiko. Bestetik, aldiz, garraiobideak gisa bizikletak gehiago erabiltzaren ondorioz, ibilgailu moto horretan zihoazen 2 lagun hil dira urten, zoritxarrez. Iruñako udalak Bertzalde sormen artistikoko 7 proiektu saritu ditu hirian sormen jarduna sustatze aldera.
Iruñako udalak 2017an abiatutako sormen artistikoko proiektuen lehiaketaren lehenengo deialdian 7 proposamenek jaso dute udalaren diru laguntza. Lehiaketak 21.000 euroko aurrekontua izan du 3.000 euro proiektu bakoitzarentzako eta hirian sormen jarduna sustatzeko asmoz abiatu zen. Hezkuntza eta kulturako zinegotzi ordezkari Maider Belokik eta alorreko zuzendari Maitena Buruzabalek lehiaketaren epaia eman dute ezagutzera. Lehenengo edizio honetan hainbat disiplinatako 55 proiektu aurkeztu dira guztira. Epaimaiak azpimarratu egin du sorkuntza artistikoa sasoian dagoela hirian eta nabarmendu du baita ere sortzaileen ahalegin positiboa. Saritutako proiektu ez gain, beste zenbait proposamen interesgarri egon dira eta horiek Iruñeko udalak antolatzen duen kultur programazioan txertatzea baloratuko da. Lehiaketaren xedea da Iruñean sormen jarduna bultzatzea eta sorkuntza artistikoko prozesuak laguntzeko diru laguntzak gabezeri aurre egitea, hutsune hori betetzea alegia. Hortaz, honako alor hauetako sormen proiektua gauzatzeko diru laguntza ematea da asmoa. Arte eszenikoak, plastikoak, musika, literatura ikusentzunezkoak, zein kulturako beste adierazpen artistiko batzuk. Eta euskararen erabilera bultzatzeko eta sustatzeko helburuz Euskal Herria zeharkatuko duen gazte espedizioa aurkeztu dute. Euskal Herria zeharkatuko du Euskara Abentura edizioak uztailean 16 eta 17 urteko 120 gaztek hilabete pasako dute 7 herrialdeak ezagutzen, mauletik abiatu eta hiriburu guztia bisitatzeaz ez ezik gizateriaren ondare diren txukoak ikusiko dituzte Donejakue bidea segituz. Kezka bati tiraka hasi ziren Euskara Abenturako antolatzaileak, euskararen ezagutza gora egin badu ere, erabilpenak ez duelako bide berbera segitu. Ondorioz, erabilera sustatzeko martxa antolatzea bururatu eta martxan jarri. 2018ko uztailean izanen da eta euskararen erabilera bultzatzeaz gain, bestelako helburuak ere badauzkate. Euskaldun gazteen sarea sortzea, Euskal Herriaren ezagutza sakontzea eta baloreak lantzea. Genero berdintasuna, turismo arduratsua, ekologia eta elkarbizitza. Parte hartu nahi duten gazteek motivazio gutuna eta lan bat bidali beharko dituzte. Lanak 3 gai hauetako batean ingurukoa izan behar du. Euskara eta parte hartzailearen herria, euskara eta emakumeak edo euskara eta itsasoa. Formatuari dagokionez 5 onartuko dituzte. Lan historikoa, literarioa, plastikoa, musikala edo ikusentzunezkoa. Izen ematea eta lana bidaltzeko epea martxoaren 18an amaituko da eta apirilaren 16an jakinaraziko dute zeintzuk izan diren onartutakoak. 2001an eta 2002an jaiotakoek parte hartzen ahalko dute eta izen emateko euskaraz jakite da bete behar bakarra. euskarabentura.eus webgunean eskura daiteke informazio. Eta gaurko albisteekin bukatzeko, Iruñeko Beltza Weekend jaialdiaren 2. edizioaren datak kaleratu dituzte. 2018ko urriaren 4, 5 eta 6an egingo da. Soula, Rhythm and Bluesa ardatza dituen Beltza Weekend jaialdiaren 2. edizioa 2018ko urriaren 4tik 6ra egingo da Iruñan. Kontzertu nagusia zentral aretoan izanen dira ostegunetik larun batera eta aurrerako jakinaraziko dituzten taldeek soul, rhythm and blues, rock and roll eta musika jamaikarra ekarriko dizkigute. Lehen da biziko edizioan bezala musika beltzeko disko jartzaile honenak hiriko hainbat tabernatan antolatuko diren saioetan ariko dira. Talde eta disko jartzaileekin batera gitarau osagarria prestatuko dute, gutxinaka jakinaraziko dutena. Jaialdiaren lehen edizioa joan den irailaren 28tik 30 egin zen. Zentral aretoa 3 egunez bete zuen publikoak eta harrera ezin hobea eman zion hitzordu sorta berriari. Prentsa eta kritika espezializatuak ere begi onez hartu zuen jaialdiaren lehenengo edizioa eta zer esanik ez giroari dagokionean. Jaialdirako lehen 200 abonuak salgai daude dagoeneko 30 eurotan. Goazen eguraldiaren pronostikoa zein den ikustera. Euripean ernatu gara, fronte batek lurraldea zeharkatu du eta euria utzi digu. Eguerditik aurrera eta mendebaldetik ekialdera atertzen joan da. Eguna amaieran, haizea hego-mendebaldera aldatu eta nahiko ahul ibiliko da.
Temperatura igo egingo da eta maximoak 12-17 gradu artekoak izango dira. Larun batean eguraldiak hobera egingo du nabarmen, zerua laino gutxikin egongo da, naiz eta goizean oraindik ere laino hondar batzuk izan ditzakegun. Behe-lainoa ere sortuko da lehen orduetan. Hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, orokorrean ahula izango da, baina mendi inguruetan bolada indartsuak izan daitezke. Temperaturak berriz ere egingo du gora eta Kantauri isurialdeko zenbait tokitan 20 gradu ingurura hurbilduko dira termometroak. Urteko azken egunean aldaketak izango ditugu. Egunaren lehen zatian zerua tartekan lainotxo egongo da, baina ateri eutsiko dio. Arratsaldean berriz, fronte bat iristearekin batera zerua estalita geratuko da eta euri egingo du. Elur-kota 1200 metro ingurura jaitsiko da. Urtea amaitzean mendebaldetik ekialdera atertuz joango da. Hego-mendebaldeko haize zakarra ibiliko da goizean, toki garaietan eta mendebaldean bereziki. Ondoren ipar-mendebaldera aldatu eta zakar jarraituko du. Temperatura maximoak larun batekoak baino 2 edo 3 gradu apalagoak izango dira. Abenduak 29 gaur, hortzirala, goazen egunak utzizkun albisten errepasoa egitera titularrekin. Uxue Barkos pozik agertu da sinatutako akordioak egonkortasun ekonomiko ematen diolako Nafarroari. Presidentearen hitzetan estatuarekin egindako itun berria justua eta beharrezkoa da. Zonifikazioarekin amaitzeko 2018-rako euskararen lege berri bat nahi du EH Bilduk. Nafarroako parlamentuan egungo legea aldatu eta zonifikazioarekin amaitzeko batzordea sortzea proposatu du Bakartxo Ruizek. Espedientea zabaldu diote Jose Diego Illanesi 2008ko Sanfermietan Nagore Lafatx irundarra hil zuen gizonezkoari. Madrilgo klinika pribatu batean ari da lanean. 2017an 28 lagun hil dira Nafarroan trafiko istripuetan, iaz baino 2 gehiago. Iruñako udala sormen artistikoko 7 proiektu saritu ditu hirian sormen jarduna sustatze aldera. Euskararen erabilera sustatzeko helburuz Euskal Herria zeharkatuko duen gazte espedizioa aurkeztu dute. Beltza Weekend jaialdiaren 2. edizioaren data kaleratu dituzte 2018ko urriaren 4, 5 eta 6 egingo da. Eta hau izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta asteburu ona izan. Ongi bukatu urtea eta goiki goasi. Aio! Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurunez zoragarrian eta lasaian. Hondarribit eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.